Duela urtebete amaitu zenituzten irakasle ikasketak. Onintza, odei urduri etorri zaizu esanez, ospe txarra duen ikastetxe batetik deitu diotela lanerako. Ez dakit nola zauden, gaur neur nervioz lepo, karrera egin genuen lana egiteko. Ikastetxea txarra badaskoz hobeto, soldata soldata da batekoz besteko, ta ondo etorriko zaizu beldurrak entzeko. Zuria ditu eta dudak zaizkit hazi, baietz lan asko egin ta gutxira bazi. Klasera sartu eta umek garrasi, beste irakasleak gero yuka hasi. Lanbide hau enuen hortako ikasi. Esaten duzun ezer ez da nobedade, nerabeak edonun direnez nerabe. Ez ikusi guztia negatibo grabe, zuk egizu zeurea suabe suabe, ta zuk aldatu eurek zeu aldatu gabe. Beraz antzirik sos, iturri lansari, ikusten dizkiozu aldeon ugari. Baina ni nola lotu eskolan gudari, kasu egiten ere ez bazaizkit ari. Ezin zaio eman jaso nahi ez duenari. Baina zeuk manejatzen duzunez arbela, aldatu dezakezu jarrera ustela. Zuk egin zeure lana ikasi bezela, ta inoiz badaukazu eguna goibela, pentsazazu besteok langabe gaudela.
erraten duzun horrek pena ematen dit. Ordea ez dut hori ala den usterik. Zuk nahi lana nahi baduzu, handik zein hemendik. Aukera ona zenuen, baitzaude askerik. Hortako etzenuen, aurkeztu besterik.